Lasaia da, olatuak eta ez dira sartzen, da korronte gutxi daude, baina beti ere kontu nauki, itsasoakin gaudela hartu emanetan, da, batez ere arrisku agian ume pila bat ibiltzei ala, eta umeak ere kontrolpian uki berdi ala, eta horrek arrisku pixka jartzea, baina, egia esan lasaia da. Hondartza honek, batez ere, dazka bizona oso egokiak baliztatuta bainatzeko, eta tartean kanal bat, ikusten zuen bezala padel edo kanoakin edo ibiltzeko, itsaskirolakin ere ibiltzeko oso onak. Hau oso politi, nire gustoko. Lasai eta oso ondo. Txikia eta politia. Eta gero hemen bertan umentzako eta lasaitasuna, eta ikusi ditugu umeek hemen gertuan dabiltzela, eta gurasontzako, guraso bihotza aukenantzako bintzat, umeek ondo ikustea eta gertu ikustea pozgarri izaten dek. Nagusiki, hau da familian etortzeko hondartza bat, gehiena familian lagun artean, baina lasai etortzea, lasai jotea etortzea, eta atzeko hondartzan olatu dauden ez da Getaiko batez ere herriko jendiak, herriko gaztiak zajutea, surfitea edo bertan egotea baino. Dara gauzkea hondartzak leku politiak. Honek dutxe bazezkea eta aseo batzuk bazarek eta ezin eskatuko dira hondartzan etxen ez da guna. Batez ere eskatu beharko gondukik hemengo gauzak zaintzea etxeko baino hobeto, ezta? Batez hori lehen esatetera umiak eta kontu zibili berdiala, eta hori, bestela hondartzan gaude, egun hauetan 30 gradutik gora, eta horrek ekartzen arriskuak, erredurak eta lipotimiak eta isolazioak eta. Gipuzkoan Hondarribin eta Getaian ematean zerbitzua dira, Gurutze Gorrikoak gauden bitartean, aukera dago aulki anfibio batzukin, edozein motatako guztitasuna daken jendia bainatzeko, eta esperientzia oso aberasgarria da, eta behaiek asko inoiz ez du aukera hori eduki, eta oso esperientzia aberasgarria izatea, bai entzat eta baita guretzat. Ikuste saio ez egituan, zoriontasun aurpegia kristona, bai.